Pelotan egia esan nahiko berandu hasi nintzen, alebinetan hasi nintzen, eta baina 11 urte dara da pelotan, gitxu gora bera. Eta hasieran nik esango nagoen nintzela, hainbeste desketaketan daurien pelotaritakoa, gehiago kosta bietan nire bidea egitea. Eta nik uste dut azkenean lana eta esfortzu egaz, azkenengo urteetan emaitzak lortzen abilela. Txogun Luzueta egia esan oso klub familiarra da. Eta oso guztu, hemen dimendeko gune, zaletasune pelota egin nik uste dut berezi dela. Kirol oso politea da, ganera bertako iziteak niri horrek apurret tiritu osten. Azkenean hemen etxean Danel eta Danel, Ander, Elezkano Anaiak, Eki, dimen azkenean okin dugu figura handiek pelotan. Eta hori apurret jarraituz horreitik hasi nintzen. Nik uste dut oingo urtean aurrera pausa handia egin dutela. Azpegaz internetan hasinez, eta nik uste dut horrek asko lagundu ostela. Gauze asko ikisten direlako, zugaino pelotari hobeago bakaz jokatzen dozuleko, internetan dozuleko, eta horreri esker asko ikasi dut eta espero dut hobetzen jarraitzea. Ditu guztien entrenamentu betiteko, proba bat iteko eta ondo joan zen, eta horretik aurrera apurbete regularidade gehiago ez edo entrenatzen jarraitu dut, eta espero dut denbora gehiago jarraitzea aurikaz. Une guztien ametsa da profesionaletara heltzea, eta egunen baten heltzean bada guk alegin ekin guz, eta heltzean bada pozik hartuko gaukera hori. Ude honetan mundiala izinde, eta Espainiagaz joatea opatu gozkoen, eta egia esan pelotari batzuk ez etxesan gendun. Oso berri polite da gure txako ez, gure selekzioa joan alizitea, eta niri egia esan ilusioa handi egin gozten urrungo mundialetarako edo datozen partiduetarako jokatu alizitea edo saiatuko naz bertan egoten.